Detuzor, sortzi puntu, erregude eta kalderak eta gero musinuri diru dauz. Bueno, ingo betiko lez, eta zira montak. 2008 urriaren sortzian izan dako batzarri dagokioen akta onartzea. Akta banatu zen, eta honen bozeramaileen bileran egin dira zuzenketa batzuk, eta zuzenketa hori kontuan hartuta, onartuko litzateke akta hori. Besterik inok espaduko zerretu. Orduen, onartutzat geldituko da akta hori. Bigarren puntua da etxegabetzeen aurreko protokoloa onartzeko, gizarte eta toki garapenerako zinegotzi arduradunaren proposamena. Proposamena da etxegabetzeen aurreko protokoloa onartzea testua espedientean dagoen moduan ontzat emon da. Protokolo hau gizartekintza batzordean eztabaidatutako protokolo bat da. Uste dut bitan edo gutxienez bitan edo hirutan egin dana, aportazioak egon ziren AJPNV-ren partetik baita, alegindu ginen aportazioetatik gehienak sartzen, eta geratu dena da gaur osoko bilkurara dakarduna. Nahiko generalista da, esan nahi dut ez dau gehiegi zehazten, beraino ez da zehazten pausuz ere egingo den, holakorik gertatuko balitz, espero dugu ezetz, baina nahi eta dago lan generalista eginda, zehaztasun barik ze uste dugu, hau kasuz kasu begiratu behar den gauza bat, inoiz gertatuko balitz gure hori zen, eta kasu bakuntzari erantzun zehatza eta konkretua eman behariako, orduen hori. Bederatzi punto deko zen zera protokolo bat da, eta hemen esaten da, eragileen arteko elkarlana egingo dana, informazio eta baliabide guztiak ipiniko dauz zerak udalak gertatzen danean edo gertatzen bada pertsona horien esku, eta udal batzorde berezi bat antolatzeko zera deialdi gabe egingo litzateke, zinegotzi bat izendatu horretarako bereziki, eta horangoaz apur bat behatzi puntuak desgranatzen. Bai, hartzaldun. Eusko Alderdi Jeltzalean posten gara etxegabetzen inguruan batzorde batean lan egin izanaz. Eusko Alderdi Jeltzalean ekimena izan zelako protokoloa egitearen idea edo proposamena 2012ko azaroaren 28ko udalbatzan. Hori bi urte pleno batien onsino bat egon zan, eta guk proposa gendun protokolo bat garatzea ez da. Zentzu horretan, pozik, idea edo proposamena aurra egon zan. Esan behar da bestaldetik, aurkeztutako protokoloa ez da guk nahiko genuen protokoloa. Lehen esan gendun moduen, bi urte pasa dire, eta ez dugu ikusi protokoloa garatuta dagoenik zuk esan zuen moduen, eta manifestu edo alderrikapen politiko batetik gertua dauela ikusten dugu. Lehen apate dugun moduen ez dugu ikusten garatu dagoenik eta zehaztasun handia botatzen du faltan. Etxegabetzek horrelako egoera batien daudenien babesa behar dute neurri eta neurri konkretukin, laguntza integralekin eta soluzio zehatzekin. Esan behar du bete ere, lehen esan duten moduen alderrikapen politiko baten antza gehiago dakola. Bilduk proposatatuko protokoloan ekimen antzu batzuk ikusten ditugu eta kaltetutakoaren benetako egoera ez dutelako lehuntzen edo hobetzen. Ikusten dugu asmo eta ekimen asko daudela, baina mami gutxikoa batzuk. Beraz, lehen esan duten moduen eta labur biltzeko pozik gaude, hau guk komenta edo mai gainien planteatu gendun proposamen hau aurra eraman zelako, aintzat hartun zelako, eta, baina uste dugu gehiago garatu daitekela, eta horretarako beti egon gara prest, eta gure laguntzarekin kontatu lekela. Nahi badugu
zuk esan zumo zehaztasun gehiago emon protokolari. Orduan, beraz, gure botoa baietz kritikoa izango da. Nik argitzearen eta, argitu baino lehen lagundupe eskerrak emai naiz. Baina zu, orain zuzen izan zara gure batzordean egon zarena hau defendatzen eta bakarrik argitzearen ez dakit ekimena zuen edo norena izan dan eta horre jabetzea molako gauza batetaz ez dakite beste barik, baina bai esan Bilduk segitu baduzue gai honen interesa daukazuen jarraitu baduzue zer gertatu den udaletxe desberdinetan Bilduk gehienetan aurkeztu da protokolo bat, guezkinen gehien gitxiago izango. Eta esan dute, generalista eta horako orokorra dela, gero kasuz kasu begiratu behar dalako zer gertatzen den eta zer erantzun emon, baina bai konpromiso bat dago honetan eta da udalak egingo dauela bitartekari lanak eta egingo dauela behar dauen jentearen esku behar dauena. Orduan, nik ez dut uste. Proposamen honen aldekoak hau bat ez onartzen da. Hirugarrena, Kultur Zinegotzia Anderearen proposamena Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailari Santa Luziako eskolak instalazioak erabiltzeko lagatze eskaera egiteko, gizarte etxe bat bertan jartzeko. Proposamena da Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailari Santa Luziako eskola instalazioen erabiltzeko lagatze eskaera egitea instalazio horietan gizarte etxe bat jartzeko, eranzten den proiektuan azaltzen den moduen. Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailari erabiltzeko lagatze eskaeraren gaineko ebazpen honen berri emotea. Badakigu moduen, Santa Luziko eskolak naiz eta eraikine herrizena izen erabilerie hezkuntzaldeko eta horretarako eskatzen dugu. Gure helburue bai bada desafekzioa eskatzie, baina jogu galdetu duen deitzute eta hori, eta esan duzkuen oingoz ez duzkuela desafekziorik engo. Orduene gure eskariz horregaitzi da erabilera lagapen bate eskatzie. Dekogu hor proiektu bat bertako auzotarrek Lurgorreko auzokoak egin jedekiena bertan gizarte etxe bat eitzeko eta, eskariz horretarako hitzen dugu. Batzordetik pasaren duen, komentatu den duzen gora beraketa eta gu ados bai, guztiz ados. Proposamen honen aldekoak hau bat ez onartzen. Zergak arautzen dituzten ordenantza fiskalen aldaketaren behin-behineko onespena, zerbitzu publikoak eskaini eta jarduera administratiboak gurutzeagatiko tasak arautzen dituen ordenantza fiskalen aldaketaren behin-behineko onespena, eta beste tasa dauzenak 6. puntuan udal jabari publikoaren erabilera pribatiboagatik edo aprobetxamendu bereziagatik ordaindu beharreko tasak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren behin-behineko onespena dela. 4, 5 eta 6 puntuak prozeduraren aldetik behin-behinean onartuko lirateke eta argitaratu 30 egunean tarloian eta aldizkari ofizialean alegazioetarako. Hori da prozedura. Inok ez zer esateko behar du. Lau, 5 eta 6 puntuen proposamena alde dauzenak hau bat ez onartzen da.
azaroaren 25 emakumeen ganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna adierazpen instituzionala. Azaroaren 25 emakumeen ganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna da. Hori dela eta, Gernika-Lumoko udalak bere gaitzespen irmoa erakusten du indarkeria sexistako agerpen mota guztien aurrean. Izan ere, emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunen emaitza da. Eraso eta portaera sexistak ez dira indibidu batzuen jarrera isolatuak, ezpada mundu osoan indarrean dagoen sistema baten parte. Sistema horren bitartez, emakumeen indarkeria ahalbidetzen da, haurtzarotik hasi eta euren bizitza osoan zehar. Hainbat neurritako jarduera oldakor eta matxistak dira, baina denek egiten diete eraso, zuzenean edo zeharka, emakumeen osotasunari, askatasunari eta gaitasunari. Zoritzarrez, oraindik ere, emakumeen aurkako erasoak baimentzen eta legitimatzen dituzten jarrera eta portaera ugari antzematen dira gizartean. Esate baterako, erasoa jasan dituzten neskek eta emakumeek jarritako salaketen egiazkotasuna zalantzan jartzea. Botere espazioetatik indarkeria utxaldu eta justifikatu nahian eta gaiari garrantzia kendu nahian egiten diren adierazpen publikoak. Edo komunikabide batzuek indarkeriari ematen dioten tratamendu azaleko eta sentsazionalista besteak beste. Erakunde publikoek gure jardueraren erdigunean jarri behar dugu indarkeria sexista mota oro errotik suntsitzeko alegina. Horretarako, beharrezkoa da programa egonkor eta jarraituak garatzea. Indarkeriari gabeko gizartea lortu ahal izateko. Era berean, programa horiek baliabide ekonomiko eta pertsonalez hornitu behar dira. En nuestro compromiso activo de erradicar la violencia en todas sus formas, apostamos firmemente porque se trabaje desde la prevención de la violencia sexista con las y los jóvenes de nuestro municipio, ya que la incidencia de la violencia machista en esta población es una realidad que nos preocupa. Por ello, un año más, seguimos trabajando con la gente joven en el marco del programa Beldur Barik. Es aquí donde las instituciones públicas tenemos el deber de desarrollar y reforzar las políticas públicas de igualdad, lideradas desde las áreas de igualdad, procurando sumar fuerzas con políticas estratégicas. También desde las áreas de educación y juventud, en el marco del programa de prevención de la violencia sexista. Beldur Barik, con el objetivo final de desarrollar políticas que, desde todos los ámbitos, faciliten el empoderamiento de las jóvenes y fomenten su capacidad de respuesta ante situaciones de desigualdad y violencia. Dichas políticas deben fomentar igualmente un trabajo y reflexión con los chicos, sobre todo su protagonismo y la responsabilidad de ellos en la violencia machista, sus dificultades para identificar qué es una agresión y qué no, su participación activa en las mismas o su papel como espectadores pasivos ante una agresión. Beldur Barik estrategia hauetan egingo den lanari esker, indarkeria ondartzen duten, indarkeria justifikatzen duten, edo erasoak eta emakumeenganako jarrera diskriminatzaileak utxaltzen dituzten diskurtsoak onartuko ez dituen eta naturaltzat hartuko ez dituen gizartea eratzen joango da. Hori guztia dela eta, Gernika-Lumoko udalak konpromisoa hartu du. Batetik, Beldur Barik programaren edukiak garatzeko, gazteak indarkeria matxistaren gainean sentsibilizatu eta hura prebenitzeko moduak lantzeko tresna gisa. Eta bestetik, bere eskumenen, esparruan eta indarreko legeria aplikatuz, berdintasunaren aldeko eta indarkeria matxistaren aurkako udal politika aktibo, integral eta koordinatua garatzeko. Eta era berean, herritarrei gonbit egiten die konpromiso pertsonalak eta kolektiboak hartzeko, emakumeen eta gizonezkoen arteko berdintasunaren alde, baita edozein indarkeria edo diskriminazio sexista matxista gaitzesteko ere. Azkenik, gonbit egiten dizue bereziki neska mutil gazteei azaroaren 25ean emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna dela eta izango diren ekitaldietan era aktiboan parte hartzera.
Zortzigarren puntua Gernika Lumoko emakumeen eta gizonen berdintasunerako 3. udal plana. Proposamena da osoko bilkura honetan aurkezten den Gernika Lumoko emakumeen eta gizonen berdintasunerako 3. udal plana onartzea. Bueno, nik uste dut ondo josita dagoela aurreko puntua gaz orain 3. plan hau aurkeztea. 2014-2018 urtetarako izango den plana eta berdintasuneko plana garatzeko eta aurrera eramateko plan tresna bat. Eta hau emakunde jarritako lan ildoa jarraituz egiten den plangintza bat. Enoa dana irakurtzera logikoki luzea da eta mamitsua badauka eduki asko dauka, baina igual historia pixka bat egiteko balio leuke. Guk emakumeentzako udal zerbitzu horrela ditzen zen garai hartan 2000 urtean jarri gendun martxan, eta ja 2001-an, 2001-2004 eperako izango zen ekintza positibarako udal plana garatu genuen. Programa desberdinak jarri ziren martxan orduan, familia gurasoen taldea, zantxaien taldea, topaketak eta formatkuntza egiten zen, emakumeen aurreko indarkeriaren prebentzioa aurreikusten zen orduan, eta arretarako, kasu ematen ziren kasuetan, arretarako protokolo bat egin zen Gernikako eragile desberdinekin. Eta, aholkularitza psikologikoa be orduan jarri zen martxan. Uste hau puntu importante badala, jente pilloak erabiltzen dauen zer bata. Hortik aurrera, 2007an pasatu zen emakumeentzako udal zerbitzua, berdintasunerako udal zerbitzua izatera pasatu zen, eta hemen 2. plana egin gendun, 2008-2011 urteetarako. Eta, hor barruan be, hainbat programa egin ziren eta parte hartu zuten. Hainbat eragileek eta diputazioak eta bar. Hortik aurrera, heldu gara gaurko egunera eta 2008-2018-erako plana, 3. plana egitera gatoz, hau dakargu onartzeko. 6 fasetan egingo da plan bata, baditu barnean hainbat kudeatzeko hainbat plan eta gauza, udal barneko koordinazioari garrantzia handia ematen zaio, ez bakarrik teknikariekin, politikoekin baita egiten diren zenbait gauza, sail bakoitzeko arduradunekin baita, eta gero indar handia hartu dau baita herri mailako koordinazioak. Bai hor mankomunidadearekin, badaukagu harreman estua, zerbitzu sozialetako mankomunidadearekin, ertzaintzako zail bat dauka horretarako eta protokoloaren barne dauzenak epaitegian baita. Gero hezkuntzako zentro guztiekin egiten da lan, emakumeen elkarteekin eta abar. Beste barik, dira zein neurri eta zein neurri hauek badituzte 8 programa barruan. Orduan, luze izango litzateke hau aipatzea eta badakit irakurri duzuela, eta zuen onarpen irako darago. Proposamen honen aldekoak hau batez onartzen da. Hiru mozio dauz. Bi EAJ-PNV udal taldeak aurkeztutako bi, bata 5. edukiontziaren ezarpenari buruz, bigarrena 2012ko abenduko paga estrari buruz, eta EH Bildu sopuertan eskola publiko eskubidearen aldeko mozioa. Eztabaidatu ahal izateko betiko moduen bozketa egin behar da. Orduen, eztabaida honen aldekoak hau batez. Hasiko gara. EAJ-PNV udal taldeak hurrengo mozioa aurkezten du bere eztabaidarako eta onespen osorako.
zioa. Zaborraren kudeaketarako Europako zuzentarauei jarraiki eta sortzen ditugun zaborrei ahalik eta probetxurik gehien ateratzeko uste dugu urratsak eman behar direla biozaborrak sailkatuta biltzearen alde konpostetarako edo digestio anaerobirako erabilak izan daitezen. Joan den 2014ko urriaren 20an, Bizkaiko Batzar Nagusiek EH Bildu taldeak proposatuta aurauko urrengo proposamena onartu zuten. Bizkaiko Batzar Nagusiek Bizkaiko Foru Aldundire eskatzen diote hondakin organikoei dagokionez, sukaldatutako organikoa konposatzekatean, bilketa gehi konpostegietako tratamenduan zein ondorengo erabilpenean sartzeko azterketa egin dezala 2015 urtean Batzar Nagusietan aurkezteko. Bizkaiko Batzar Nagusiek Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen diote hondakin organikoen bilketa eta tratamentuari begira Bizkaiko herri ezberdinetan organikoaren bilketa handitzeko eta konposatzeko garatu daitezen esperientzia pilotu berriak lagundu, sustatu eta bultzatu ditzala. Bizkaiko Foru Batzar Nagusiek Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen diote 5. edukiontza herri handietara gehiago zabaltzeko zein orokorrean erabileraren handitzea sustatzeko baliabideak indartu ditzala. Bizkaiko Batzar Nagusiek Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen diote landa inguruetan zein famili bakarreko auzunetan autokonpostatzea sustatzeko eta bultzatzeko baliabide gehiago eskain ditzala. Hauze izan zen, onartu zen proposamena Batzar Nagusietan. Ez arauko proposamena kontuan harturik, Gernika-Lumoko udalaren egoera beraren 3. atalean adierazten dena da 5. edukiontziaren presentzia gure aldean ezartzea helburua da. Zalantzari gabe, hondar organikoko gaikako bilketak bere konpostarako sortuko lituzkeen ingurumen onurez gain, kontuan izan behar dugu hondar honen tratamendu gaitik sortzen den kostua masan jasotako hondarraren tratamenduko kostua baino 20 euro merkeagoa dela. Arestikoa kontuan hartuta, EAJ-PNVk honako mozioa proposatzen nahi du, aurkeztuta eta onartu izan dadin. Gernika-Lumoko hondar organikoen bilketa gauzatzeko 5. edukiontziaren ezarpenaren bidez beharrezko diren esapideak hastea. Bueno, ya sabemos que este tema no es nuevo. Ya en mayo del 2012 presentamos en este pleno una moción para la implantación del 5.º contenedor, concretamente para solicitar a Diputación las subvenciones para la implantación de este sistema de recogida selectiva del residuo orgánico, y en ese momento pues, se acordó trabajar el tema en la Comisión de Medio Ambiente y quedó encima de la mesa. Posteriormente algo se ha trabajado, pero lo último que ha habido en este sentido fueron unas charlas que se celebraron en junio del 2013, y cuando en febrero de este año volvimos a preguntar sobre este tema, porque había quedado pendiente después de hacer aquellas charlas que se tenía que realizar unas encuestas, pues se contestó que todavía no teníais claro la posible implantación del 5.º contenedor y qué hacer con este tema. La legislatura está acabando, lo mismo que Bego antes ha comentado, cuál es la postura vuestra en otros municipios en relación a los desahucios. Aquí está clara porque a propuesta de Bildu se ha aprobado en Juntas Generales esta moción, se está acabando la legislatura y lo que proponemos es que se empiecen a dar los pasos para la implantación del 5.º contenedor. Somos conocedores de que se está elaborando el pliego de recogida, o sea, de basuras. Lo único que planteamos es que se apruebe esta moción para que se den esos pasos. Y el paso será, lógicamente, que se incluya en ese pliego. Pero desde luego no podemos esperar más. Desde mayo del 12 estamos esperando, estamos en noviembre del 14 y si no damos un paso, pues el año que viene, cuando salga otra vez el decreto de subvenciones de Diputación, perderemos la ocasión de pedir la subvención y seguiremos en Gernika sin hacer esta recogida. Cosa que entiendo que no es posible. Ya pusimos en verano en marcha el contenedor blanco, pues creo que es el único que nos falta, el de la recogida orgánica, y tiempo hemos tenido para pensar. O sea que
esperamos que se apruebe la moción para poder recoger y tener el comportamiento en materia de residuos más ambiental posible. Badakit lehen bozeramaile batzordean eskatu indala mozio hau mahai gainean itxi eta eztabaida hurrengo baterako atzeratzea. Asuntoa da, nik maiatzeko osoko bilkuran bai esan zuen pleguak egiten gabizela teknikariek eta prestatu zenien zuekaz eztabaidatzeko aukera izango genduela eta danon artean adostu materia organikoa zelan bilduko dugun. Duda barik, materia organikoa bildu egingo dugu hurrengo maiatzetik aurrera aprobatuko direzen pleguetan materia organikoa biltzeko zera bat egongo dalako, atal bat egongo dalako. Lehenko pleno batean zuen ekimenez kontenedore zuria ipini badugu, zuen ekimenez berdintasun plana edo idatzi badugu, zuen ekimenez ez da etorriko bosgarren kontenedora. Berriro nahu ataka berdinean, baietz esaten badugu, el PNV trae el quinto contenedor, ez esaten badugu, bildu se opone al reciclaje. Ez dakit, mozioaren zioan bebai, EH Bildu Juntero taldeak proposatutakoa ekartzen dozuen, gogoratzeko gure taldeak zer dinoen, hau beste lekuetan gertatu den moduan, guda politiko baten sartzeko bildu zer dion, besteek zer dinoen. Nik uste dut, geure aldetik esan dagoa nahiko argi dauela, hurrengo maiatzien plego barrizek sartuko diren edo kontratu barrizek sartuko da indarrian, kontratu horretan jasota egongo da materia organikoaren bilketa, materia organiko hori zelan bilduko danon artean erabakiko dugu komisioak egingo direlako pleguek zehosar idatzita deko zenien eroango dugu zelako plegu horrek batzordetara. Eta orduan nik zuen mozioari barriro dinotzuet, ez dutzat zentzurik ikusten momentu honetan, eta barriro eskatzen dutzu egu, hau itxi eta komisioan tratatzeko. Esan dozun bezala, orain teknikariek dauz pleguak eitzen, lantzen. Baina, eztabaida hori, ez dakit zenbat denbora eduki dugu, eztabaidatzeko ia zelakoa izango dan bilketa hori. Eta hori erabakita gero, baina eske eduki dugu 2 urte eta piku. Osa, ondino ez dugu ezebez erabaki horretaz. Osa, ez dekola zentsuri esan dugu mozioa dino, azteko, osea, esapideak aztea, ez datorren hilabetean sartzea, eta gainera nik esan dute, udan ipini dugula, ez gure proposamena izan dalako, ze hori, osea, ni ez nazartuko hori, eztabaida horretan. Osea, asuntoa da, berriro behar badugu, ez dakit zenbat denbora, eztabaidatzeko zelan izango den bilketa, bueno, zuek pentsetan baduzu aldogula pasatu beste urte bat zaborra, organikoa batu barik, bueno. Ez, baina nik benetan dinotzut ez dugula urte bete pasako. Hurrengo kontratua maiatzen indarrean egon behar da. Dekon kuantia ekonomikoa gaitik, hilabete batzuk egon beharko da Europan edo ez dakit non publikatuta. Orduan urtea amaierarako plegu horrek prestatuta egon behar. Prestatuta egoteko urtea amaierarako, hurrengo hilean azaroa erdikaldean edo abendu hasieran batzordeak egin beharko dugu, eta hortxe erabakiko dugu. Dinotzut mozio honen alde edo kontra bozkatzea, pentsatot motz geratzen dela. Ematen dugu mozioen eraginez mugitzen gabizela eta ez gabiz mozioen martxan mugitzen. Pero, praktikan ipinita bebai, jakin beharko dugu, eta hori da zuekaz eztabaidatu gure duguna, eta teknikarin laguntzaz eztabaidatu gure duguna, ia zenbat kontenedore ipintzen dugu zen, edo ze egiten dugun, hori da eztabaidatuko duguna, orduan mozionek noretzako ez dugu zentzurik behitxu zornotzak zenbat kontenedore ipini da bezan, eta zenbat batzen, eta bien, hori
aztertu beharko da. Eta desde luego, diru laguntza egon edo ez egon, pleguetan agertuko da materia organikoaren bilketa. Ez dago zerikusirik, kontenedore batzuk doainik aterako dizen, edo urtebeteko poltsak doainik aterako dizen, erabaki zen bizitza autograko dara. Baina mozioaren, ez dakit, mozioa bakarrik eskatzen dugu hasteko. Eta hori da pleguan sartzeko. Ez zenbat kontenedore eta zenbat ez. Hauzez onartzea ematen dugu ez duzuela gure. Zuen deklarazioak niretzat kontraesan abeko. Osea, bai ingo dugu, baina ez dugu onartuko. Ba, bale. Ba, ingo duzue, ederto. Ingo baduzue, ederto. Nik kontraesanik, beste izan betxute, ezan da, pliego egitzen daruia denporatxue, ze badakizue akabuko prorroga, enpresa horreli egitzen denari, itxasune eta zaborran bilketa egitzen denari, akabuko prorrogan jakon amaitzien, uste dut. Eta amaitzen amaitzu egitzen da, plieg tekniko, minerue eta parejadorik eta padauz pliego egitzen. Da hor, berbainde dago, zelan, hor barruen kontuen ukitzeko, baina, klaro, enbidabe bai, zenbat imini, beste esperientzi batzuk ukusitxe, eta zenbat bitiren, edo berrota marbidire zorrontzaren minien moduen da gero irugez nikoa da, igual, iruguen biko dire, hori esan zu argi gulik zelan kontuen badoen, da martxan dauen, eta berbainde dauen teknikoetaz. Eta zelan onartuten dala, baina, eurek guzko dabe, nun kokatu eta ze zenbatu. Busketara pasako gara guen, mozio honen aldekoak. Kontrakoak. Bigarren mozioa. EAJPLU udal taldeak hurrengo mozioa aurkezten du bere eztabaidarako eta onespen osorako. Zio. Uztailaren 11ko 20/2012 errege dekretu legearen 2. artikuluak aurrekontuzko egonkortasuna bermatzeko neurrietakoa eta lehiaren sustapenekoa bere lehenengo atalean 2012ko abenduko bai aparteko ordainsaria, bai berariazko osagarriko edo baliokideetako ordainketa gehigarri kentzeaz gain, bere 4. atalean seinaletzera dator. Aparteko ordainsariaren kentzetik eta berariazko osagarriaren ordainketa gehigarrietatik ondorioztatutako kantitateak edo artikulu honekin adostu dauden ordainketa gehigarri baliokideak pentsio planetarako ekarpenak egiteko etorkizuneko atiketetan edo talde erretiro estaldura sartzen duten aseguru kontratuetara zuzenduko dira. 2/2012 lege organikoan ezarritako kontutan harturik. Aurrekontuzko egonkortasunekoa eta jasangarritasun finantzariokoa eta aurrekontuen legeetan zehazten den irizmenarekin. 2012ko apirilaren 21ko sententzian lehen sailaren areto sozialean zeharreko auzitegi gorena hurrengo hau seinalatzera etorri zen. Aparteko ordainsariak atzeratutako soldataren adierazpena dira. Egunero sortzen dira, naiz eta bere muga eguna urteko hilabete zehaztuetan gertatu eta bere zenbatekoa langileak erregulartasunez nabaritutako soldatara horritu behar da. Itxaropen hutsak izan gabe. Langileek eskatzaileek bere hautamaterako eskubidea dute eta. Eskubide hau gaurko kasuan ase behar dealarik aipaturiko ordainketa sortu duen langile bakoitzari errege dekretu legeak 2.4 artikuluan ezarritako helburuarekin. Erakunde desberdinak, arian artean Bizkaiko Foru Aldundia, 2012ko aparteko ordainsaria datorren abenduan ordaintzera doaz. Urriaren 8an, ospatutako bilkuran, Ogasun Zinegotziak urte honetan diruko ondo geundela esan zuen. Hori horrela dela eta Gernika Lumoko udalak arauzurik ez duela izan behar, bere langilei aparteko ordainsaria ordaintzeko pentsatzera eramaten gaitu. Aurreko guztia ikusita, hurrengo mozioa eztabaidatzeko eta onespenerako proposatzen da.
2012ko abenduko aparteko ordainsarien ordainketa langile bakoitzari izaera individualeaz onartzea. Bere garaian aipaturiko ordainketa sortu zuela kontutan hartuta. Badakigu bozeramaileen batzarren eduki zuenean, lehenengo mozioa kontutan hartuta eta berdina esan duzuela mahai gainean iztea. Gu pentsatzen dugu horrelakorik ez dela egin behar, zu badakizu batzarria guztietan azkenengoetan behintzat sindikatuek aldarrikatzen daben gauza bat dela pagastrarena. Batzutan esan da, idazkariak txostenak egin behar duela, legez ordaintzeko edo legepean behintzat ordaintzeko modan izan daitean. Eta, sindikatu biak, udalaen dauzan sindikatu biak aldarrikatu dute behin baino gehiagotan. Orduan, guk ez dugu pentsatzen gai hau mahai gainean geratu beharko litzatekelik. Gainera, ez bakarrik Bizkaiko Foru Aldundia gaur, azkenean herrietietan, telebistan eta bebai esan dute, Eusko Jaurlaritzak, 125 ordaintzeko hori, langilei 125 ordaintzeko ordainduko dagoela, esan da. Orduan, pentsatzen dugu hau, bai ala bai, gaur boskatu behar dan gauza badela. Ez dugu uste, negoziazio maila eran behar den gauza badani, ze baten edo bestean danatan bego aldarrikatu dabe, eta eskatu dabe. Orduan, ez dut uste sindikatuak ez eskorik erango da benik. Orduan, gu pentsatzen dugu gaur, behintzat hemen, denon artean erabaki behar dugun gauza badela. Ondo zan duzu sindikatuek aldarrikatzen daben gauza bat, eta guk aldarrikatzen dugun gauza bat. Eta zukana, ondo dakizu, bai pleno honetan hainbatetan gure konpromisoa adierazi dugulako, eta negoziazio mailan baita konpromisoa mai gainean ipini dugulako behin eta berriro, hori hala dela. Beraz, sindikatuen aldarrikapena ez da, geuri ebe bada. Baina, niri egia esan parrafo batek atentzioa ditu dozte, zuen parrafo batek. Erakunde desberdinak gain artean Bizkaiko Foru Aldundiak 2012ko aparteko ordainsarira abenduan ordaintzea da. Hori bai, hori neuken zuen eta gainera sinatutako akordioa badaukan. Baina hori izango da baldin eta Espainiako gobernuak baimentzen badau. Espainiako gobernuak esan dauena da Eusko Jaurlaritza egitera doana. Baimenduko dauela, datorren urtien 25% ordaintzea pagorren 25%, eta baldin eta erakundea, bai udara zein ez dakin hor, kondizio ekonomikoetan baldin badago. Hori da, momentu honetan legeak dinoena. Eta hau horrela da. Gero parrafo horretan, esaten duzu, urriaren 8an ospetutako bilkuran, ogasun zinegotziak urte honetan diruz ondo gaudela eta horri lotzen diozue paga ordaintzaren posibilitatea. Nik uste dut ez jankitasunetik ari zaretela hau esaten. Batetik nik ez dut uste Iñakik pleno horretan hori holan esan zuen, udaletze hau diru gehiagoarekin edo gitziagoarekin aurrekontuan neko ondo ibili gara beti zer urteak zarratzen. Ez dut uste, berak esango da hori baino beto, baina ez dut uste hortik joango zenik. Eta hau erabiltzea argumentatzeko paga ordaintzeko dirua badaukagula, paga ordaintzeko dirua zuen jakin behar duzuen aparte dagoela. Ze paga horrek izenak eta deitura ditu, langile bakoitzaren izen eta deitura. Eta hori erlazionatuta dago aurrekontuarekin, baina ez aurrekontuak diru gehiago dutxego dagoela. Zer bada, multzo bat, pago hori dago multzo batean itxaroten. Aukera itxaroten ordaindu ahal izate. Horregatik, argumentazio hau erabiltzea egia esan arraro egiten zen.
Baina nik esan diot, Luisi eskatu dio mai gainean izteko, eta gainera aurreratzen dizu kontra botako dotzagule, maiak esan daulen, ez esan ezkero, esan dio guliri, ez duzue gure. Hori da zuen konklusioa. Nik ez dakit, konpromisoa zelan adierazi behar den, ahoz, idatziz, aktatan dago, beraz gure borondatea argi dau. Espadegin orain arte izan da ezin izan dogulako. Hori ala da. Hori alde batetik. Baina batez be, kontra boskatzearen arrazoia da forma kontu. Eta zuk esan duzuan, berdin dala negoziazio maila eraman ala ez. Negoziazio mailan daude langileen ordezkariak. Eta nik ez dut uste guk ganetik pasatu behar dugunik, inoren ganetik eta zeraren udaletzak dituen egituren ganetik. Negoziazio maila irekita daukagu, negoziazio maila laster dituko da, ze gainera badaukaguan, aparte de hau proposamena ordaintzarena, beste proposamen bape egiteko, ea, zer moldutan berreskuratu aldaren langile galdutako erosa almena, hori badaukago bebai, aurreikusita, baina horregatik gure dugu lehen da bizi, negoziazio maila eraman, eta gero, plenora ekarri, eta denok, seguru, aho batez, onartu. Baina, guk kontra bozkatuko dugu, eta nibe burik esan dagoen talka horretan dago. Ez ezaten badugu, estamos en kontra esango duzu, eta hori erabiliko duzuen, eta argi geratu dela hori horrela ez dela. Beste batzuk direla arrazoiak eta da forma kontu eta respetu kontu. Nik negoziazio mailan esan dodanean, nik koletira jarri dut. Esan dut, nik uste dut sindikatuak alde gongo direla ordainsaria ordaintzerako. Ez saltoka nabielako prozedura hori, alde batetik. Eta Bizkaiko Foru Aldundiak hau ordaintzera badua 2015ko aurrekontuak ja egiten da bizelako. Ez dut usten hemen orain dino horren berri daukagun ipez. Orduan, bueno, sin más. Con eso se chico targi. Quiero dejar bien clarito que aquí no se gobierna a golpe de emoción. Arneko gaize argi geratu da. Daude bai. El quinto contenedor, a golpe de emoción, no se puede a golpe de emoción y de cara a la galería. Ya ha dicho el responsable que se ha contemplado y los técnicos están valorando poner 50 o poner 2 o poner 22. Y el tema de la paga extra, los casi 330.000 euros, anda por ahí aproximadamente. Eso se ha hecho por activa y por pasiva, que está ahí, y ha dejado bien claro Begoña en qué situación están reservados para, cuando la ley permita, pagar a los trabajadores. A golpe de emoción, no. ¿Por qué? Porque tanto un caso como el otro están encauzados. Mozinonen aldekoak. Mozinonen aldekoak. Kontrakoak. Bilduk aurkeztutako sopuertan eskola publiko eskubidearen aldeko mozinoa. 2011 geroztik gurasoak eta sopuertako udalak Labaluga eskolan lehen hezkuntzako etapa sare publikoan ezartzeko eskatzen ari dira hizkuntza politika eta kultura sailari. Urte hauetan asko izan dira bilerak eta eztabaidak soluzio bat bilatzeko asmoarekin eta bide honetan sopuertako udalaren babesa izan dute elkarlanean arituz. 2014-2015 ikasturterako ikasleen izen ematea ireki zenean, guraso batzuek Labaluga aukeratu eta bertan eman zuten beren semea alaben izena. Lehen hezkuntza egiteko eta eskari hori aintzat har zezala eskatu zioten hizkuntza politika eta kultura sailari. Sopuertan, Labaluga eskolan espazioa dago, egokituta dago, Eusko Jaurlaritzak eta udaletxeak inbertsio handia egin zuen bere garaian eraikuntza honetan. Kontuan izan behar da, bertan dagoela haur hezkuntza kokatuta eta beharrezkoak diren baliabideak dituela lehen hezkuntzako eskaintza egiteko.
Hilabeteak pasa dira eta hezkuntza sailak ez du soluziorik eman. Ez du ziurtatu lehen hezkuntzako eskaintza publikoa Labaluga eskolan, Sopuertako herrian. Eskari honen aurrean, Bizkaiko gotzategiak oztopoak oztopoen gainean ipintzen jarraitzen du eta praktikan soluzioa adostea eta ematea eragozten ari da hainbat familiak duten eskubidea ukatuz. Egoeraren larritasuna bultzatuta, bi guraso eta Sopuertako alkateak goze greba hasi zuten, eta soilik Eusko Jaurlaritzatik harremanak hasteko konpromesua lortu dutenean amaitu dute goze greba. Sopuertak hauze eskatzen du, eskola publikoan eskolatzeko eskubidea gauzatzea, horixe besterik ez. Horretatik guztiagatik, honako mozioa aurkezten dugu. Eusko Jaurlaritzari hauze eskatzen zaio, Sopuertan lehen hezkuntza publikoan eskolaratzeko eskubidea berma dezala. Ikasturte honetarako eta behin-behineko egoeran, Labaluga eskolan ireki dezala sailako Mimetiz eskolako gela desplazatu bat eskari egin duten ikasleentzat, eta hurrengo hilabeteetan alde guztien arteko adostasuna bilatu dezala. Sopuertan dagoen gabeziari behin betiko irtenbidea emateko, eta Bizkaiko gotzaitegiari hauze eskatzen zaio. Errespeta ditzala eskola publikoaren autua egin duten familien erabakia, eta trabarik ez dezala jarri hori gauzatu ahal izateko. Bueno, mozio honen inguruan, albistea horregon da egunkarietan, eta eztabaida be bai. Eskola publikoa dela eta guraso batzuk, 7 ikasle, egon direla hor, implikatuta. Egon direz guraso elkarte 2, eta euren artean be adostasunik ez da egon. Eskola hortako guraso elkarte batek, eskatze ban be bai bermatzea euren semea labantzat, holako egoera lasaia be bai klaseak emoteko, eta ez da beuki. Orduan, badagoz batzuk ez da guzena ados 7 horrek, edo 7 horren gurasoak eta ibilitako ekimenetan, eta badago beste alde batetik, beste guraso elkarte bat, eskola bardinekoak, horretan ibili direnak, eskola publikoa ezartzeko. Baina hemen ez da esaten egi osoa, guk egunkarietara jo dugu, eta departamentuari be entzun bilako. Zer eskaini dauen, zer ez dauen eskaini, eta zelan dagoen egoera. Hemen eskatzen dana, azkenean eskatzen da, hemen eskola publikoan arau batzu dagoz eta jokabide batzu, eta dago tresna bat, hemen eskualdean be emon da prozesu hori, emon zan, noin dala urte asko. Baina badago eskola mapa, eta eskola mapa diseinatzen danean eskualde baterako, hor hartzen dira erabakiak, eta erabakiak hartzen dira departamentuak eta implikatuen artean. Beraz, gaur egun dagoen eskola mapa, zonalde horretan, da lehen hezkuntzako lehenengo maila egiteko eskola publikoan zailara desplazatu behar direla. Baina hemen eskatzen da, Labaluga eskolan ireki dezala zailako Mimetiz eskolako gela desplazatu bat. Hau bada irtenbide bat, gela desplazatu bat egotea zuzendaritza eta zuzenean kudeatuta zailatik, baina hemen esaten dena da Labaluga eskolan. Baina Labaluga eskolan hori ez hartzeko orain arazo legala dagoz, eta hori ez da aipatzen hemen. Esaten da, salto egin, arazo legalen gainetik joan, eta ezarri hor. Departamentu ez ere egin dauen, eskaini egin txie, eta hori hor agertzen da. En un acto de actuación transitoria, gela bat desplazatua, ez da ginik, entzuten da non, gela desplazatu bat egotea, baina ez Labalugan, alboan, zailan bertan, udaletxeak ipinitako lokaletan. Eta nego egin dira, guraso hauek hori egitera. Eta departamentuak hori eskaini dugu, mozio honetan ez da hori agertzen. Eta beste batetik,
hemen arau batzu dagoz jokatzeko. Eta arauen artean da kontsensua bilatu behar. Eta batez be, hezkuntza arloko gaietan, implikatuen artean. Departamentua horretan dabil, baina badagoz, hori, indar neurrizek hartute, bai, Zailako alkatearen aldetik eta 7 famili horien aldetik, ez da? Eta nik ez daki ze puntu daino, hori komentatu dut, baina ez dut euki gogorik komentatzeko ezer, ze uste dugu, ez dakit, zu, Jose Mari esan duzu, hemen ez duzuela gobernatzen a golpe de moción. Baina guk ez duguna guretzat beste batzuentza gure dugu. Oda, mozino baten bitartez gobernatu egingo dugu hor dauzen arazoak. Gure zereginen artean dago. Gure zereginen artean, eta mozino baten bitartez guk esango dugu zer dan honena hezkuntza komunitate osorako gurasoa barne zeran soportan dagoen komunitateari zer komeniakon? Ez dugu ikusten hemen, ez baduzue gobernatzen a golpe de mociones, kontrasan bat handia dago. Orduan, gure botoa ez ezkoa izan da. Eta postu bat, uste dugu konponduko direla, ez gaitu behar, konponduko dira euren artean, ze arazoa hor dago, eta pausuak emongo da bez, egokienak egoera konpontzeko. Beste barrik. Eta nik sentsazioa dekot azkenengo esaldi hori geratu jatzula un poco forzado esaten da gazteleraz, Bai, bezartzea hemen beste herri bateko gaiak mozio bidez gobernatuko ditugola hemendik hori ez dakit. Ez dator, ez dago josten guk eskatzen dugula. Gu eskoaz inongo herria gobernatzera. Elkartasuna eskatu dute eta hori da mozioa. Elkartasun mozioa da. Ez da besterik. Guk ez diogo zango, sopuertari hezkuntzari zer egin behar da, baina guk uste dugu, merezi dauela, gai honek eta gure alkartasuna adierazi nahi dugu. Horraino baino eskada helduko. Gueskoaz beste zerik gobernatzen nahikoa daukagu geure abez. Gero, esan duzu egunkarietan jo duzuela, bai, egunkariek egin berdaderoa esaten da benezetan, beti, segun ze gai den, hori da joatea a la fuente esaten dena, bai. Egia da, eskola mapa bat dago eta mapa hori errespetatu behar da, nizu gurekin dago, eta arazo legala badaude be, ikuste dut legeak aldatzeko, hobetzeko eta horretarako eginda daudela. Eta berbetan hasi bada, eta zuk esan duzun moduan ganera, Eusko Jaurlaritza ahaleginak egiten badabil, horrei erantzun bat emoteko eurepe antza posible ikusten dabe erantzun bat, danan onerako izango dan erantzun bat. Baina momentuz nik ez dakidanez xehetasunak eta barruko zer horiek enoa gehiago esatera. Bakarrik esan, eskoazela soporta ez zaila ez inor gobernatzera, geure elkartasuna adieraztea baizik arazo honi eta alderik eta hobien, eta hori da eskatzen dana, alderik eta hobien amaitzeko gaiak. Baina hau ez da elkartasuna adierazteko mozio bat, Hemen eskatzen jako Eusko Jaurlaritzari gauza bat. Eta Bilboko Bizkaiko gotzaitegiari beste bat. Usteko nite. Orduan ez da elkartasun zera. Onartuko duzu, bi dauzela bebai hor, eta gehiago, agente gehiago dagoz hor eztabaidatzeko. Eta, elkartasuna. Nik aipatu dudazenean egunkariak, eta esan duzu iturri onak ez direla, tergibersatu egiten dabez gauzak, edo, beti ikuspegi bat emoten dela. Ez. Nik hemen dekoten artikuloa da, las reglas del juego ditzen dana. José Manuel Bujanda Arizmendi, director de gabinete del Departamento de Educación, Política Lingüística y Cultura del Gobierno Vasco. Berak idatzitako artikulu bat. Azaltzen, hasieratik amaierara, ze pausuak emon diren. Eta zein izan diren reakzioak. Eta ze alternatibak egon diren. Eta hemen amaitzen dau, esaten, hezkuntza publikoa eta arazo hau konpondu behar dela.
Baina, konpondu behar dela, ez goze greba bategaz, ez presiñoekin, ez. Konpondu behar da, mai baten jezarrita eta danok aleginak eginez. Eta konponduko da, ziur. Baina, iturria zuzena da, Boseinoren aldekoak? Kontrakoak? Eskaerak eta bandera. Vale, vale, Italiako beruan, galdera bat egin gendun, jakiteko lanpontzen funtzionamentua zelakoa zen, mekanika zelakoa zen, eta galdetuko gendun hori uztailean. Gero, irailean, Elduiako dokumentu bat, eta, Gernikako udaletxeen biherrien dauzen 3 langileen dokumentu bat, eta, lehiduko eta apur bat zati bat, erdaraz dau, ¿vale? Nosotros, los 3 trabajadores contratados a principios de agosto de 2014 para el Departamento de Servicios del Ayuntamiento, queremos trasladar al resto de los trabajadores y principalmente a los afiliados y simpatizantes de ELA nuestra preocupación, rabia y malestar ante el recurso de alzada interpuesto por dicho sindicato en contra de nuestras contrataciones. Entonces, luego más tarde también ha llegado a nosotros precisamente el recurso de alzada. El recurso de alzada al Ayuntamiento de Gernika Lumo, y voy a leer un poco algunos artículos del recurso. Dice que dichas contrataciones, esto es lo que dice el recurso de alzada de ELA, que dichas contrataciones se han realizado a favor de integrantes de la bolsa de trabajo resultante del proceso selectivo para la provisión de 3 plazas de oficial primera polivalente, pero sin respetar el orden de prelación de la bolsa en relación con los criterios establecidos en el Reglamento de Gestión de la Bolsa de Empleo del Ayuntamiento. Luego dice, el motivo aducido por el Ayuntamiento es que aquellos integrantes con mejor orden de puntuación no se encontraban disponibles en el momento de la contratación, lo cual es requisito para poder ser contratado. Pero lo cierto es que tampoco las personas contratadas lo estaban, y sin embargo han sido contratadas. Es decir, que ante la misma situación de no disponibilidad en el momento del contrato, se ha contratado a quienes ostentan peor derecho por orden de puntuación en la bolsa. Lo que ha ocurrido, y sigo, es que se llamó o contactó previamente con dichas personas que no estaban en el momento del contacto disponibles, por trabajar ambos en otras administraciones públicas, de manera que se les comunicó la intención del Ayuntamiento de contratarles. Esto es, se ha realizado un llamamiento fraudulento con fraude en la gestión de la bolsa de trabajo. Entonces, con estos, tanto con la carta de estos 3 trabajadores y con el recurso de alzada que ha presentado ELA, queríamos saber, nuestra pregunta es, a ver en qué situación está este recurso de alzada. ¿Qué situación está? Si se ha contestado, si... Jo niri iziko diote erantzun bat emoten, baina... Nik ez dut ikusten nagoen. Galdera da zelan dagoen, ez? Bai. Ez, ondina ez da. Ni bakarrik esan, langileria buruan ezen aldetik hor arategi bat dagoela lanpotzaketa kudeatzeko, arategiari jarraituta egin direla deiak. Hain zuzen ere, langileria burua da Jon eta bere departamentutik egiten dira dei horiek, eurik ikusten da benor daben eta zer, eta deiako lan egiten dira eta nik horraino daki. Dana dela, horretarako arbitraje bat egonda eta beste bat egongo da eta Jonek bera joan dalako beratak izelan dauen momentu honetan. Nik izan dute ez dira erantzune hemen bada edo oin eitxiburo bat duzu Jonek edo beste momentu baten. Ez da egite... Ze dokumentu bertonokoan osan ziren, bera? Nire izan ikena da, dagoen araudi indarrean aplikatu da.
zehatz mehatz. Kitxo. Nik esan behar dut, por lo menos con una de las personas que están, que han escrito esta carta, nos consta que, sin embargo, que por lo menos una de las personas sí está trabajando en otra administración pública, cuando fue llamado. Y además, esa persona estaba contratada con una plaza fija y bueno, estaba con una plaza fija en otra administración pública cuando se le ha llamado. Y nos sorprende porque es un caso llamativo. O sea, tiene una plaza fija en otra administración pública y empieza a trabajar como interino, llamado de una bolsa de trabajo, nos llama poderosamente la atención y no sé, yo saco mis propias conclusiones, cada uno que saque las suyas. Pero lo que sí digo es que son unos hechos, una constatación fehaciente que tenemos, o sea, son unos hechos objetivos y creemos que con estos indicios tan fehacientes que creemos que aquí hay indicios de presunto enchufismo. Eso. Sí. Vaya, estás lucido. Bueno. Vamos a ver. Y se importó lo adiós. ¿Has terminado? Según. Joder, las cosas que hay que oír aquí últimamente. Bueno, pasa. Yo solo sé que está ahí el secretario y ha dicho, se ha seguido a rajatabla. Seaz mehat, eso es a rajatabla. Todo la ordenanza de la bolsa de trabajo. El reglamento de gestión de bolsa. Eso. Dice, el reglamento de gestión de la bolsa de trabajo que hay en el ayuntamiento, dice, se ha seguido a rajatabla. Te contesta eso y tú dices, yo he hecho mis conclusiones particulares, no sé de qué tipo. Pues el otro va a hacer otras, el otro otras, y al final terminas enchufismo. Bueno, qué duro. Vale. Conclusión. Yo, para mí, por parte mía, de enchufismo. Joder, esto no es de risa, ¿eh? Es verdad, es un poco grave. El adjetivo ese es muy grave. ¿Que todo es libre? Claro que sí, es libre. Claro, porque aquí cada uno coge su micro y dice lo que quiere. Pero me parece muy fuerte, Aitor, lo que acabas de decir. Y saca las conclusiones que tú quieras. Ahí está el secretario, hay un informe del secretario para esas contrataciones. Y si el informe, cuando uno está y hay que machacar a los otros, si los informes no valen nada, solo valen cuando a uno le interesa, pues mira, pues apaga la vela. Punto. ¿Vale? Escuchar y acallar. Una cosa más. No, mira, si es con respecto a eso, yo creo que no merece la pena que hablemos más, porque yo no quiero haber un debate. Tú has hecho un ruego, has hecho una pregunta, se te ha contestado por parte del secretario, y cuando has puesto ese adjetivo, una acusación, eso es una esa es una acusación fuerte, se te ha contestado. Sí. Nada más. Sí. ¿Puedo hacer un ruego más? Con respecto a eso. Sí. ¿Para mí o para el secretario o para quién es? Le voy a coger la palabra. Aitor. ¿Pero vas a hablar de ese tema? Sí, para dar un dato, solamente. Para dar un dato. Que puede reforzar pues, lo que ha explicado. Bien, la primera llamada, los 3 trabajadores que hacen este escrito dicen la primera llamada que la recibieron el 24 de julio del 2014 para decirnos que en base a la oposición que ocupábamos en la bolsa de trabajo se nos ofrecía un contrato. El 24 de julio esa persona estaba trabajando. ¿Y cómo se le llamó de la bolsa de trabajo a una persona que estaba trabajando? Cuando en las bolsas de trabajo aparece en el reglamento de la bolsa de trabajo que tienen prioridad los que están sin trabajo. Del 24 de julio, yo no me he inventado esa fecha, lo han escrito ellos, Yo no tengo absolutamente nada que decir. No soy el que llama ni hace nada. Yo no sé si tienes algo que decir. Nik uste dut idazkariak ez dela sartu behar olako eztabaidetan, lehenengo gabe. Bigarren, esan dut lehen, eta berresten dut, zehatz mehatz aplikau dela araudia, zehatz mehatz. Eta lanean egon arren, lanean dauenak hartu like dei bat. Bai.
segun ze kasutan. Ez gara ziko eztabaidatzen horretaz, segun ze kasutan. Hori argitu gure dugu. Vale. Da, gupe bai, esan duzuena oso larria da, eta publikoki esan da dago eta jasota dago, hori argitu behar da. Kontraesan bat dagoelako fetxatan kontraesana da. Bai. 24 de julio de 2004, una persona trabajando en un ayuntamiento con plaza fija y trabajando con contrato, y se le llama para una bolsa de trabajo. Mientras que hay otros en la bolsa de trabajo que están sin trabajo. Vamos a terminar. Yo creo que habéis rematado y remachado bien. Lo que dice el señor secretario no vale absolutamente nada. Su informe ya les digo. No vale absolutamente nada. Pues yo no sé. Nosotros, y yo creo que no, que por lo menos en un ayuntamiento, lo que dice un secretario y ha dicho que se ha cumplido a rajatabla la normativa o la reglamentación de la bolsa de trabajo y estáis reprochando cosas, a mí después de escuchar eso, por lo menos, no sé, el decir más y más y volver a repetir me parece fuerte, porque para eso sí que no estamos, o por lo menos yo no estoy absolutamente para eso y creo que los que se sientan aquí tampoco, para lo que ha dicho Héctor y para lo que habéis dicho. ¿Puedo hacer un ruego? No, otra vez no, por favor, si para lo mismo. No es para... Solamente quiero un ruego si podemos tener las altas y bajas de la Seguridad Social. Pero que eso no tiene nada que ver con el resto. No tiene nada que ver con que esté trabajando. El problema, si está en situación de disponible o no, esa es la cuestión. Bueno, gai ez aldatuta, urrikozkan astelena dalata. Bueno, Iñaki lehenengo esan behar zorionak, dana ondo atara zan, nobedade batzu sartu zen du esan, postuen aldaketa eta hori dana, bueno, egingo duzu zerak ebaluazioa bai, zelan joan dan eta hori dana, baina, bueno, nik uste dut egune ondo joan zala eta zoriontzeko. Beti dauz zero betzeko, eta hobekuntza horren artean, txosnen arazoa. Txosnen arazoa. Hemen badago prozedura bat txosnak apurikatzeko. Eta aurkezten dira, klubak, erakunde sozialak, erakunde kulturalak, eta aurkezten dira, euren egun bat sakrifikatuz dirua lortzeko euren ekintzetarako. Bueno, gu ez gara egoten hor zozketan, kultur taldeak eta kirol taldeak eta egoten dira, baina badakigu, eztabaidagu, zelan kudeatu behar zan hori izan gendula. Nik uste dut 2011an edo izan zala, 2011an, 2012an. Eta hor, araudi bat atara zan. Ez gure gendun araua, edo araudia, baina araudi bat badau. Eta araudian agertzen dira hainbeste gauza. Baina gauza garrantzitsuena da, elkarte bat izan behar dela, ekintzekin. Hau da, elkarte fiktizio bat, edo Gernikako estana, edo ezin da orkestu ona. Bestela, izango zen. Eta arazoak ez dira sortzen, danak eskuratzen badabe txosnaren bat, baina ez da izan kasua. Eta elkarte bi geratu ziren, beste batek renuntzia iban, eta orduan elkarte bat geratu zen, Rubik taldekoak geratu ziren txosna barik. Gero euren arteko konponketa bat egon zala, eta hori eskartzekoa da, eta saskibaloikoak eta Rubikoak batera eineben txosnie, ipineben txosnie, eta bier, eta dana. Baina, klaro, elkarteen zerrenda begiratuta, ikusten dugune da, klaro, arkopedanok ezagutzen dugu, AEK bebai, Gernika Klub bebai, Saskibaloi bebai, Sistera Kultur taldea, bebai, bitxiago, baina bai. Bai, bueno, lotute dau jai alai egaz. Baina, bueno, jai alai, eta gero esan bebai, esan
badakigu, eta gero reservak izan ziren, Gernika Horroar, motordunek eta gero rugby, geratu zena txosna hori. Eta esate baterako, esan elkarteak, ikusten egon gara, ze ni harrituta geratzen da, ze kulturetxeko subentzioak eta diru laguntza banatzen direnean, eta ez dute diru laguntzarik eskatzen. Ez da eskatzen. Eta nik ez dakit, hor jakiten dugu ze ekintzak egiten dabezan, eta hori dena memoria bat aurkeztu behar dabelako, eta hori. Baina honen kasuan, ez dugu ezagutzen badakigu, gazteentzako kultura elkartea dela, konstituzioa asoziazioarena izen zala apirilean 2004an, 2004tik dago hau, eta ezagutzen dugun ekain izen zan sortzailea, eta gazteentzako zuzendatutako hitzaldi eta eztabaidak antolatzea du helburu. Baina ez dugu ikusten honen, ez dakit nahiara jakingo duzun, zelako ekimenak eta antolatzen da bezan, honek, ez dakit. Ze, klaro, suposatzen da, eskaera bat badago, txosna ipintzeko, da, diru behar izan badaolako ekintzak antolatzeko. Gogoratzen dut urte baten, olako gazten lonjako batzuk, lonja bateko gaztiek ipini eben txosnie, baina ez dugu horren berririk antolaketa arloan eta diru horrek sartu da bezala ekimen publikoetan, edo euren ekintzetan, edo joan bada, irabazia joan badira lokalerako, ez dakigu. Esanen kasuan, ez dakigu, eta hori argitzeko. Baina, esanen kasuan, 2004 dago, eta ondo dago, erregistran dago, eta hori dana. Baina badago beste talde bat, Labor, San Juan Ibarran eukibuena txosnie, eta erregistran behitzuten egon gara, elkarten erregistran, eta dagoz, udaletxeko elkarte erregistran dagoz, 88 elkarte. Danetariko, Bai, gizarte arlokoak, kiroletakoak, kultura arlokoak, eta danetariko. Eta euren artean Labor hori ez da agertzen. Eta txosna bat adjudikatzerakoan, euki behar duzu ezorge datoak, ez da? Nortzu diren, zer egiten daben, eta... Sistera bat hor... Sistera bai. Esan dut. Eta, Labor talde hau. San Juan Ibarra izan eben zera txosnie, eta ez dakigu zelako ekintzak antolatzen da, esan nork argitu albadeu? Nik ez dakiz, nik bakarrik dakiz eskatzen diela horrek zera errentziala gero zelan erregistreta dauzen, eta gero ze ekintza mota eitzen daben, eta urtien zehar, ze produktegi edo nos eitzen dabezan horrek ekintzak. Oin, nik ez dakiz eitzen daben. Idazti bat sartu dugu udaletxean, urriaren 21 eskatuz, lortu dutenen taldeen udalean emandako dokumentazioa eta ikusteko horren espedientea. Eta honi ez dugu erantzunik euki horreek idakarru gona, Batzutan ez deten duzu ez dala lekue, baina ez badugu erantzunik jasotzen, galdetu behar dugu nunun. Eta, baina espediente bat da, bakarri da, tori, behitzu, ez da besterik. Eta orduan, Labor talde hori, zer dan edo inork ez daki? Eta ez diake eskatzen aurkeztea horreko euren ekintza? Eta aurkeztu dabe? Eta aurkeztu dabe? Luis, galdera enduzu ondoia? Egin dut bat, esan, taldea. Eta bigarrena, Labor. Horre bidek. Bale. Bueno, honak izu mesedez, erantzun. Ben erantzun dut, klaro, eskatzen da bela. Nina zegoetan horrek, ikusten badaun okei, da nik ez dek zeitzen da ben horrek, identez. Baina, horretan enkargetan dana, jakingo du, pregunteko zatet esan dut. Bai, expedientea eskatuta dekogu.
Orduan, beste galdera bat, orain dela urte bat gutxi gora bera hasi izan jubilatuen egoitzaren kontratu barrize, eta kontratu horretan derrigorrezkoa izan zen barran euskaldun bat egotie. Eta heldu jakuz kexak ze dauen pertsona ez dakiela, ez dakit, orain dela hilabete bat arte bai egonda pertsona bat euskalduna, eta oraintxe ez. Eta hori derrigorrezkoa da, Eta nahi dut jakin ia hori egia dan, ala ez. Ze gainera horretaz sartu zen iztamila kontratazio horretan. Ze gu pentsa gendun beharrezkoa zala aurkeztu dan oferta euskalduna izan behar zela. Eta zuen iritziz nahikoa zala batek egotie, pertsona bat egotian euskalduna. Eta momentuz ez da. Nik kexak sortu da. Ez da hon? Ez, azkenengo hilabetean. Ez. Ia zer pasetan dan horretaz. Hombre, zuek eskatute, eta guk eskatute bai, zuk zezaten duzu guk esan dugula ez dela beharrezkoa euskalduna izatea hirugarren eginiko zentro baten, Maria? Ez. A ber, nik uste dut, eztabaida izan zala, hartuko dauena, eta denak hartuko dauena, tukiko dauena ala ez hezkuntza hori ez dela importantea, sino que bertan egongo danak. Bertan atenditzen egongo danak, hori dago nahi dugun, ez da, gure nagusiak bere hezkuntzan atenditzea. Eta nidaki dela, duela hilabetera arte edo, egonda. Eta, ez dakit oso ondo gaur egun zelan dauen, baina badakit lanbidera eskatu dabela, perfil horretako pertsona bat, eta irizpide bata hizkuntza. Ez da, ezkezin da gutxiago izan, hori babestu behar dugu, eta gainera, oinarrietan, hori atera genduenean, bizitasunora atera genduenean, oinarrietan joan zan, ez derrigorrezkoa zan. Ez jabeak nok hartuko dauen, bera gestionatuko dauena euskalduna izatea. Bai, baina nire galdera da, ontxe momentuen eta azken hilabete honetan ez bada bete kontratua, ia zer ino zuen. Kontratua betetzeko. Hombre, kontratua betarazi. Bertan ipintzen dagoela betearazi, nik ez daukaldu darik, habituala, betearazi. Jabe behar dau euskalduna den baten bat. Ez que ez dago esterik. Galdera bat, aurreko zapatuan izan zen Urdiarrako pasabidearen inaugurazioa. Eta, bueno, pasabidea behar zen, pasabidea hor dau, han egon ginen, inaugurazioan. Eta galdera bat gure dutzuet egin, han pankarta bat jarri zen, egon zen talde bat aldarrikapen bat egiten, eta pankarta bat jarri zen. Handik 5 minutura jarri eta 5 minutura etorri zen udaltzaingoko, udaltzainak etorri ziren 3. Baina lehenengo bat eta ezaban agindua dekola pankarta hori kentzeko. Gureko nuke jakin nork agindu ban pankarta hori kentzea. Nik lehenengo erantzun gutzut, galdera bat egin gutzut. Zu gure izen dozu pankarta hori anegotien? Hori defektan duten dozuzu, da zure talde politikoak, pankartek egitxere guztietan hor pasabide horretan bebai? Lehenengo nire galdera da. Erantzun nik erantzun gutzut. Nire galdera da. Nik, baina erantzun. Ez ez dakit zu izen bat zinen, edo beste bat, orduan erantzun hartuko. Bai, zu izan zinen? Bai. Zuk agindu zen duen, handik 5 minuture, pankartiek entzera. Nik esan naben, jentiek joaten danien hortik, udaltxango esain naben berba, da esan doztan bai, jentiek hortik joaten danien, nik kenduko turi. Ondora. Lehenengo, dago guzteko, nik zantzut, zuk eta zure talde politikoa defendatzen dube pankartek imintzi edozin lekuten, bai, ala ez? Erantzun batzuk bebai. Erantzun batzuk bebai. Hau da, 5 minutura. Orduan, zu izan bazinen, zeharkatu zen duen pasabidea, eta negoan beste aldean municipala. Protestan egon zirenak, protesta pazifikoa, guztiz normala dana, herritar batzuk datoz, eta euren eskubideak ez direla bermatzen
aipatzeko, protesta bat egiten dabe. Hori, biderik onena da. Hau da, eta herritarrak protestatu behar dabe, bai. Sentitzen badabe euren eskubideak urratuta dauzela. Bueno, eurekan egon ziren, etorri zanea municipala. Eta pankartiek ezeban iraun, 5 minuture etorri zan municipala. Baina eurek ezeben kendu, zepsakoak kendu. Ordan etorri arte horrek, esan kendu pankarti. Baina pankartik kendu egin zan. Gu alde gauzen ala ez, begiratu, olako aldarrikapen bat badau, jenteak pentsatzen badau beren euren eskubideak urratuta dauzela. Eta han badagoz protesta baten, eta ezeben oztopatu ezertarako inaugurazioa, ezertarako, pankartiek gutxienez, eta pankartiek ezeban ipintzen, sari ez daki zer, irainak, insultoak, edo baten izena, edo udaletxe aipatuz, ez. Pankarta zan, irisgarritasuna denontzat, accesibilidad para todos, hori bakarrik. Eta, hain minduta sentitu zinen pankarta hori ikusita. Ze jokabide bardina, euki behar da, gauza guztietarako. Erantzun gotzut? Diskursua botako duzu, edo esango duzu behetzez. Klaro, nik azaldu behar dut. Ez? Azaldu behar dut. Irisgarritasuna denontzat, accesibilidad para todos. Eta firman heldu. Asociación de impedidos, de discapacitados, baina asociación de diferentes asociaciones. Hau da, hori pintzea, eta zapatuan egotea, eta kendu barik berehala, nik uste dut eurentzako be, izla burla. Eurek egon ziren hor, beste herritar batzuk egon aldiren moduan. Aldarrikapen bat egiten, euren ikuspegitik, ikusten nola obra publiko bat ez dagoela euren ikuspegitik. Ez dauzela baldintza betetzen. Eta nik uste dut, jokabide horregaz, ez dakit zer komunikatu gure izanakeen. Baina gu hain ginen, eta nik argitzi gure dut, eta nire zera taldekin izenean bebai, gu ez gauzela doz izako jarrekin. Kasuetan, zuk izan dako eradigma. Eta han egon ginenez, eta kalak ginenez behi, ez dugu ondo ikusten, jokaera hori. Gu pankartaren aldekoa garen ala ez, olako aldarrikapen bat egiten dean, eta han badago zeurek, errespetatu beharriak, Nik ez dinot hori pankart egon behar, ez dakit, azte oso bat, hili oso bat, egun bi, eurena, bai, Jose Mari. Epe bat egun bidu, Zu eto zara, da ez da zure erlejue, zer ritmo dekon. Da esan zu, 5 minutxo dute egon zan, hori ez da egize. 5 minutu da, Zeren, hori ez da egize. Hanen esan gendu, bueno, zinta hori eba izan, da esan gendu, bueno, joan egongo gara. Ibilbide etx, pasabide hori. Da 3 persona egon ziren, angoien, eurekaz pankartakaz, da ni joan etxen horreka eurretik ankluetako jentigaz, eta lehengoan oztopo etxen eta pasorik existe. Egon ziren. Da nik esan ziren, mesedez itxipazeta. Da botxu zengoen, holan altzeu. Hori da respeto joda. Da nik esan hortik azpitxik eskara paseko, mesedez apartu. La parte ziren, egal baten, dorden paseinen, dano. Joan ginen berarte. Gero guen tartu gendun gorantza, eta eure pasabideen goiko punten ininguen pankarta hori. Danik, inabendu da txengo az berba, da sanoen kendu oinez, engendun berba, gero hau, dana joan da gero. Bueno, gero onzanan, montxorra onzan, eta montxor, hostien, zer duizengo zan. Eta izo du bizi bertatik etornitzen ni, dornitxek edu zan, hori. Zure guztu pasada egun biegotie, ondo dago. Arek, aragazkizi atarata dekuzu, beran efektu okimoan. Da euren protesta enguen, ondo dago. Da, nik insultorik eureri etzatein, ez besteripez.
egon zan, iribagendun ordu batako gitxia, alaren gitxia, iribagendun, gora bera, ondan izango zan, ordu bizi paseo arte. Es bos minitxu. Osa, esan dut, no se exageren las cosas. Vale? 5 minutura etorri izan municipala agindu horregaz. Agindu horregaz etorri izan. Han egon ginen. Ez ginen luntzera joan, gero berandu joan ginen, eta han egon ginen, eta bizi izan gendun dana. Izan gendun, bai. Guk, bai. Guk bizi izan gendun hori. Eta ez dakit, gu bentzat, olako jarrerakin ez gauze gustora. Denotatzen dauelako beste gauza batzuk. Bueno, zure zauzie, gitzen duzen geuzek, alegin duten gara, gitxinez, 10 tipat itxi, bai ondo ez itxi, egon dira. 10 geuzek tipat ez du itxien ondo. Baina, pankartien za, hori erreza da, horrete zera, kudeatzea, ondo. Ez da horre. Zepa, ez egin duen defendatzen pankartu. Ez. No voy a entrar. Ez, tu horretan ez gara sartzen. Esan duzu, Luis, beste pankarta batzukin ez dagoela jokabide bera, gainotzu bai. Danakin. Halan da, ze hori protestu gupiken dugu etxe barruen. Gupiken dutzago ba ezer. Ulertzen, horretan bai ez daula diskriminaziorik. Pozten da zu hori esateagaz. Herritarren persezina ez da hori. Hor bai dala oso objetibo. Oso objetibo. Danakin. Beti gauz kexas horregaz. Eta ez da izan zer, bueno, han egon ginela, bai egizela, antxe egon ginen amaitu arte. Eta pankartietan jarraitzen eban, zini pasareli barriroin eban, eta monjorrik ez ebe janbarik, nintzen. Da pankarti bertan noa. Ikusi zen duzan municipala, bai. Bai, antxe egon zien, baina ez eben kendu. Egon zien bertan. Bai, zu egon ziren nimo. Pankatu, nik galdera bat. Gauze bat, horren gaizen ganien bada. Txantxa, Gizur bat, Gizurret? Municipal duzan motorrien. Municipal llegó en moto. Se bajó la moto y dijo, por orden expresa, tengo que quitar esa pancarta. Lo único que os dejo es que si queráis ponerla en otro sitio, la guardéis y la llevéis a otro sitio. Pero es lo que dicen, dale un guiñero, sino por orden expresa, de un superior. De un superior, hombre, pentsatu dendun, alkatista izango. Baina izen zan, zuok ondino besta aldera, bajatu bazin pasaelien, al de un minuto de llegar vosotros al otro lado de la pasarela. Y los municipales no quitaron la pancarta porque se negaron, porque según lo decían no entró en competencia. Por eso quitaron los DESPA y por eso se quedó tan tarde. Pero se negaron a cumplir una orden expresa. Al de 5 minutos no. Pero al de 5 minutos tenían una llamada. A la verdad. Parkatu, baina, guretzazu, baina epinio zuen. Esan kendu da hitz egin duen, ez parkatu. Han egon zan, egoeri da lakazala. Vale. Dice 5 minutos esan Siguiente. Bai, parkatu. Bueno, otro tema si queréis. ¿No ves la contradicción? Luis ha dicho que en 5 minutos se quitó y tú has dicho que ni bueno, ni mucho menos. Pues vale, pues es lo que he dicho yo, que se quitó después de las 2, de 2:15 más. Luis, que se han de... Lo importante es el hecho. Vale. El hecho de que no se quitó. Yo sí quiero hacer una pregunta. Pero es grave, Yo sí quiero hacer una pregunta al alcalde porque me ha dejado muy preocupada. Cuando has dicho que en este ayuntamiento no se gobierna a golpe de moción, yo quiero preguntar cuál es la opción que tiene la oposición para hacer propuestas de gobierno al ayuntamiento. Propuestas de actuación. Si no son las mociones, porque parece que aquí, si no, solo aprobamos mociones para dirigirnos, pues no sé, al gobierno de los Estados Unidos, a Madrid, a Diputación, no sé, a cualquiera. Pero las mociones, lo siento, pero es una de las formas que puede tener la oposición para promover actuaciones en el gobierno. Pero si ya desde ahora nos dices que el gobierno municipal no gobierna a golpe de moción, como has dicho antes, creo que ya no nos vamos a cansar ni en presentar ni en argumentar.
Mira, sois libres de presentar eso y fíjate si hay libertad, que aquí habla todo el mundo, uno habla de 5 minutos, el otro de que hora y pico, y yo dije que no eran 5 minutos, a veces yo procuro no mentir nunca, o no faltar a la verdad, que es más suave. Que no gobernamos a golpe de emoción, cierto, porque somos un poco más serios que todo eso, bastante más serios que todo eso. Y las dos mociones que habéis presentado hoy, una, la del quinto contenedor famoso, se trató hace tiempo y el responsable os dijo, y os ha dicho, retirar eso porque esto se está tratando, porque la adjudicación de la limpieza viaria y recogida de residuos de Guernica está en el último plazo y termina el mes de mayo y previamente hay que aprobar los pliegos de condiciones con las mejoras que se consideren en la comisión correspondiente y por el responsable y por todos los que estamos aquí, y se está contemplando lo del quinto contenedor porque hay un ejemplo en un pueblo cercano que se han puesto 50 y no son necesarios 50, sino que quizá con 6 es suficiente. Eso ha hecho retirar porque no vamos a aprobar, porque no vamos a aprobar. Y no habéis retirado. O sea que de cara a la galería, haced lo que queráis, muy bien. La siguiente moción, el tema de la paga doble famosa que está ahí retenida, guardada para cuando que la ley permita pagar a los trabajadores, que ronda los 330.000 euros aproximadamente, que ahí está el interventor. Y se os dice por la responsable de personal eso, y no. Aprobar porque presentamos nosotros. No, señor. Está ahí reservado, está reservado y tenemos la voluntad que se pague. Y si es en noviembre, mejor que en diciembre. Y se os dice que retiréis y no, pues muy bien. Presentar las mociones, pero algunas que tengan ese fundamento, porque los responsables no hablan y no os piden, en este caso Bulli y Begoña nos han pedido que retiréis porque sí, sino con un razonamiento. ¿Qué? No sé, que las mociones no tienen fundamento. Cuando... No, que va. Presentarlas con fundamento. Acaba de decir, presentarlas con fundamento. Si tenemos que presentarlas con fundamento, debe ser porque las hemos presentado sin fundamento. No sé, digo yo. Y desde luego, más fundamento que una moción en la que solo se decía que se vayan dando los pasos para tomar esa medida, cuando el primer paso por el que se dejó encima de la mesa fue hace más de 2 años. Se ha preguntado hace 1 año y se seguían dando pasos. Y la última reunión que tuvimos sobre el pliego fue allá por abril. El poderse haber aprobado una moción en la que solo se planteaba dar los pasos y no cuántos contenedores se tenían que poner y cuántos no, eso no era más que la manifestación de voluntad de este pleno de implantar el quinto contenedor. Pero no vamos a mezclarlo con que tenían que ser ni 5, ni 2, ni 3. María, escucha una cosa, y con todo el respeto del mundo. Ese tema lo habéis tratado, habéis hablado lo que habéis querido. Porque ha habido el punto en la moción y ahora vuelves a repetir lo mismo 1 hora más tarde, María. Pero que lo has sacado tú. ¿Qué pasa? Ahora, es que lo has sacado tú. Tranquilos. Es que yo estoy súper tranquila. Lo has sacado tú. Bai, Julentani kirol patronatuko kidea gara, eta ordean, dano dakigunez, Alberto Azueta, istripu bat, eta bajan dago. Orduan, gure koneko jakin, beren ordez nor dagoen izendatuta. Izendapen bat izan beharko da. Eta ez dakit alkatearen dekretuz izan behar da, edo zelan izan behar. Eta kontuz. Eta ez da kostatzen ezer, dekretu baten bitartez, non hori izendatzea beren funtzioa betetzeko, ze zure eskumena da. Horregatik izan da. Gero beste galdera bat, badakit erantzuna hemen ez dudala jasoko, baina ikartzeko edo begiratzeko da. Ia, bai udaletxean eta bai erakunde autonomo guztietan, bajak betetzailean, edo ez. Nik eskatuko nuke, igual idazkariari, hori begiratzea.
eta horren informazioa ia eskuratu alba dugu. Ia baja guztiak betetzen diren. Erregu bat. Argitzea, bajak ordezkoa jartzen den baja bat dagoenean, hori da galdera. Bai. Ezakite dakizuen aste honetan aleman kolo bat etor da Hanoverretik eta eurekin gabiz herri Urdaibaiko herrietatik eta buelta emanez eureri erakusten gure ingurue eta bizen betxaten harremana loturak eta inez. Atzo, kasualidades eure komente bien eta Iñakintza bai da eskerrak emanez urriko astelena ezagutu baen lehenengo bidar. Orduan, harrituta geratu ziren zema jente gozan, eta urrengo egunien ze azkar batu zinteuzek eta ze garbi geratu zen. Eta orduan den esaztien, alemanako ohitua baino hobia odeko uzela, lan einez eta horretako. Eta bizen bitarten aprobetxeko biziar eurek, elai-alai aretoan emango dabe kontzertu bat, atzaldeko sortziretan eta gonbidatute zauzi da. Zazpitan ez da, margatu. Zazpitan. Bueno, amaitzeko hiru lauduz. Bat garritxasunena, beste bat lumoko elixien elizpiena, informazioa horbe, zeuzeria fatxadaz etxen badu, komune, pasabidi orbitakoa. Bueno, periódicamente, sabéis que el mes de junio, el 12 de junio, recibimos la Escoba de Oro de limpieza en Madrid. Y para nosotros el tema de la limpieza es muy, pero muy importante, muy importante. Y entonces, ahora mismo, pues hay algunas calles que después de la fiesta del último de octubre y demás, pues han quedado pues, un poco sucias. Entonces el lunes que viene va a venir una máquina fregadora. Tiene agua con cepillos a una temperatura alta, a menos de 100, claro, 100 es ya vapor, a aproximadamente 90 grados, con una presión de unos 300 bares. Un bar que son 10 kilómetros, 10 kilogramos por centímetro cuadrado, así un bar, ¿no? Bueno, y eso, pues que sí, que la limpieza para nosotros es importante, para mí y para todos los que estamos aquí es importante. Y va a venir esa máquina fregadera. Estará un par de semanas y luego veremos si podemos traer otras 2 semanitas más para hacer diferentes zonas del municipio. El segundo tema, el pórtico de la iglesia del Lumo. ¿Sabéis cómo arreglamos la zona del entorno de la iglesia de Santa María? Que por cierto quedó muy bien. Pues en Lumo, el Elispe, el pórtico, pues tiene una zona que está con tierra. Y entonces han hecho unas excavaciones, han estado unos arqueólogos, y a unos 35 centímetros ha aparecido, pues, piedra, o sea, es un suelo encachado de piedra. Y entonces lo que vamos a hacer es, pues, quitar, hasta unos 35 centímetros, pero claro, entonces hay que mantener. Y entonces lo que vamos a hacer es quitar toda la tierra que tiene encima, haremos a ver si podemos, antes de Navidades. Bueno, la iglesia del Luno, pues, ha tenido muchos cambios durante los diferentes años. Y he visto que había una cita que en la anteiglesia de San Pedro del Lumo, en un documento de una donación del cartulario de San Millán de la Cogolla del año 1051. Y entonces aquí pues, ha debido tener muchas reformas y muchos cambios. Y bueno, esta no sabemos de cuándo es, pero los arqueólogos han encontrado y se va a mantener. Eso para que tengáis conocimiento. Los váteres públicos, que eso ya comenté yo aquí alguna vez, bueno, están a punto de ser acabados ya. Yo he estado viendo y haciendo seguimiento y va a quedar muy bien. Los 15 o 20 días estará ya acabado. Decir que va a tener
la zona de vestuarios para bebés, que no tenía antes. Pero, ya que hemos hablado de cosas de irisgarritasuna, también va a tener, tanto en el de señoras como en el de caballeros, va a tener adaptados a discapacitados que antes no existían, aunque nadie protestó, pero no existían. Y bueno, que en unos 20 días estará hecho, podremos ver todos, yo creo que van a quedar muy bien y espero que se haga buen uso de ello. Y luego en el tema de la pasarela de Urbieta, pues, que es un acceso complementario al ya existente, yo personalmente creo que le da un toque de calidad a las instalaciones, el proyecto, hablando de accesibilidad, no accesibilidad a la zona de instalaciones, aquí está el proyecto, está hecho por LKS, la ingeniería LKS del Grupo Mondragón. Habla de temas de accesibilidad a las instalaciones, la legislación del gobierno vasco, etcétera, etcétera. El que quiera ver, que la vea, que está aquí. Se estudiaron diferentes alternativas, como os acordáis, una por abajo, esta, y una tercera, la que iba por abajo era, aparte de ser más cara que esta, había problemas de inundabilidad por la zona que es y de seguridad, y entonces se optó por esta. Y todos los temas de accesibilidad, de irisgarritasuna, están contemplados y se cumple la normativa para llegar a las instalaciones. Bueno, pues a quien no le interesa escuchar, pero son así las cosas. Bueno, decir que en Urbieta, el año pasado, se hicieron unos vestuarios, que eran los del Guernica Sporting y del Humo, nuevos, y este año se han hecho para el rugby. La verdad, no sé si habéis estado, de lujo, realmente de lujo. Si hubiera estado aquí Alberto, igual Alberto os hubiera dicho, y solamente falta lo de los árbitros. El año pasado gastamos aproximadamente con el mobiliario unos 60.000 euros en los vestuarios que se hicieron nuevos del Sporting y del Humo. Este año ha sido una cifra similar para hacer los del rugby, el del visitante y el de casa, y faltan los de los árbitros. Pero, lo que sí falta, y eso tenemos que estar mentalizados todos, que la hierba artificial tiene un periodo de vida, X, por el uso y demás, y que los dos campos, aparte que uno, pues habrá que ver, con URA se va a pedir un deslinde, y a ver qué pasa, pero con el de arriba, pues que también ya tiene, pues no sé, ya un tiempo, y no, 12 años tiene el de abajo, 12 años y casi medio, en junio, un mes de junio de hace 2 años se inauguró, y el otro un poco posterior. Y entonces, pues bueno, falta, pues que hay que cambiar, y tiene un costo, pero aparte de eso, tenemos otro problema, que eso ya hablamos, que se empezaron a hacer unas gradas al lado de la ría, y cada vez que estamos en costas o en otros sitios, siempre nos dicen, tenéis todavía las gradas sin derribar, porque no había ninguna licencia o ninguna autorización para poder hacer las gradas, ya se colocó, ya se hicieron los pilotajes, en su momento, hace 8 años más o menos, bueno, costó lo que costó, andaría rondando porque hacen pilotar mucho y todo eso, pues son los 200.000 euros, ahora hay que quitarlos, quitarle allí, y quitar también cuesta un dinero, pero al final, pues habrá que hacer, yo no sé si podemos hacer este año, a principios del año que viene, habrá que quitar y hacer cumplimiento de las órdenes que dan de URA y de costas. Pues hay, es decir, que esas instalaciones sí necesitan esa mejora de los 2 campos de fútbol, que son unas instalaciones que están bien, que a lo largo de los años se ha ido haciendo y están bien, que este paso que inauguramos el otro día le ha dado un toquecito de calidad y de seguridad, porque la gente iba por el camino actual, coches entrando, coches saliendo, la gente circulando, padres, madres, hijos, todos por ahí, y no pasaba nada, pues yo no sé por qué. Y otros que cruzaban la vía, y habían roto la red, o que buscaban rotar la red, y que nunca pasa nada hasta que pasa. Pero ahora ya no hay motivo ni para una cosa ni para la otra. Y que yo sinceramente estoy contento de que se haya podido hacer el paso, y porque le da ese toque de seguridad y de calidad. Bueno, pues eso, esas 4 cosas. Una pregunta solo, ¿eh? Has comentado que en los váteres públicos hay cambiador de bebés.
¿En qué váter está puesto? Los dos. Ah, vale. No, a ver. No. Me parece fenomenal. Eso es. Acabamos de aprobar el plan de igualdad. No, pues además, en los dos hay para discapacitados y es un baño, es grande, un habitáculo grande. Y hay, tanto en el de hombres como en el de mujeres, va a haber esa mesita o como se llama para cambiar los pies, quitarles los pañales. Zua joan aurretik, gogoratu azkenengo bariko dela, oengo barikoe eta Euskal Presoen eskubideen aldeko elkarretaratzea egongo dela Basiliko eskaileretan. Bai, vamos.